Errekatik itsasora arteko trantsizio naturalean maitz ekosistema berezi eta aberats bat sortzen da kostaldean, padurak. Bizkaian Urdaibai da ekosistema horren adibiderik garbiena, baina Gipuzkoan ez ezagunagoa izan arren, badugu ere horrelako ekosistema bat. Txingudi aldean aurkitzen dugu, Jaizubiako paduretan. 2003an ekin zitzaien Jaitzubiako padurak berreskuratzeko lanei eta duela hilabete gutxi amaitu ziren. Lan horiei esker, 18. mendeaz geroztik lehorturik zeuden 25 hektarea inguru itzuli zaizkio padurari. Jaitzubiako paduren degradazioa 16. mendean hasi zen. Inguruko baserrietako nekazariek nekazaritzarako lursailak irabazteko asmoz, dikeak jasotzen hasi ziren lurra itsasgoratik babesteko. Dikeak eraiki ondoren, lortutako lurren maila igotzen zuten eta drainatze kanalak eraikitzen zituzten. Era horretara, itsasgoren maila baino beherago kokatutako lekuetan, nekazaritzarako lurrak lortzen ziren. Kontua kontu, nekazaritza jarduera intentsibo horren eraginez, 18. menderako ia guztiz lehortuta zeuden padurak. Hogeigarren mendean zehar berriz, Irungo bapateko hazkundearekin batera, Jaitzubiako nekazaritza indarra galtzen hasi zen, eta baratza asko abandonatuta geratu ziren. Naturaren eta hegaztien luxuzko bizitoki izandakoa, bizirik gabeko gune bihurtu zen. Zorionez, horiek guztiak lehenaldiko kontuak dira. Jabik eta Mikelek gertutik jarraitu dituzte Jaitzubiako padurak berreskuratzeko lanak, eta itxaropentsu ikusten dute haien etorkizuna. Biak dira Plaiaundiko parke ekologikoko kideak, Jaitzubiatik gertu dagoen parkeko kideak. Hemen egin dena da bakar hori, lurra pixka bat kendu, lurraren maila jetxi, ura berri sartzeko eta noski lehen zauten bezala pareta horiek, lezoiak hautsi puntu batzutan, ura pasatzeko libre, maren ura eraginak berriz irabazteko tokia. Eta moldatu dira irla txiki batzuk, toki batzutan, eta gero beste eremu konkretu batzutan, nire atzean bezala ikusten den bezala, lortu dena da ur gezako aintzirak, ez? Ur gezako aintzira sortu da eta nekazariek 18. eta 19. mendeetan eraiki zituzten dikeak hautsi egin dira. Itsasgorak eroso estaltzen ditu orain lur eremu zabalak. Itsaspadurek birsortzeko ahalmen izugarria dute, eta Jaitzubian dagoeneko igartzen da ekosistema bere jatorrizko egoerara bueltatzen ari dela. Horren lekuko, lokatzaren azpian zabaltzen hasi diren ornogabe koloniak, zizareak, txirlak, karramarroak. Natura bere tokia hartzen hasi da berriz ere. Duela gutxi hasi dira hegaztien zenbaketa egiten, eta Jabik eta Mikelek esan digute 100 espezie baino gehiago ibiltzen direla urtean zehar. Lertxuna, txilinporta txikia, kopeta zuri arrunta, limikolak, hegazti asko ibiltzen da Jaitzubian. Gainera, kontuan hartzekoa da urtean zehar penintxula osoan ibiltzen diren hegazti migratzaile guztietatik erdiak ezegune honetan atseden hartutakoak direla. Argi dago beraz, Jaitzubiako itsaspadurek ekosistema aberatsa osatzen dutela, eta haien osasuna arretaz zaindu beharra dagoela.